aocha.info. Cette année qui vient a arrasteko bake prozesu batean tratatu beharreko ezinbesteko gaia dela presuen gaia. Ez da obsesio bat. Gure obsesio bakarra bakea da. Baina ez armenizitasunera mugatzen den bakea. Elkarbizitza posible egiten duen bakea baizik. Iragan mingarri batetik abiatuz, etorkizun baketsu, demokratiko eta giza eskubideetan oinarritua bermatzen duen bakea.